Herrien historia pertsonek osatzen dute. Eta itzala uzten duten pertsona asko bada. Konstantino Birto Olaskoagaz hitz egin dezagun. Hondarribian historiak marrazten maisua. Gu familia ginen 7 zenide, 5 neska eta 2 mutil, Konstantino eta ni. Txino deitzen zen, launak Txino deitzen zen. Eta gu Konstantino beti. Y era una persona vehemente, como se decía, sufría Hondarribia. Zentzitun, zaletasun pila bat. Osa, guk batzuk ezagutzen genitu, baina gero ikusten genuen hortaz ere bazekiela eta ezakitzen, kutsa aldezela, ez beti zaukan, beti harritzen gintun. Pero ya no conocí una persona con tantos conocimientos como él. Historia arrastoak. Trazos de historia. Konstantino Birto Olaskoaga. Diario bat, berak 15 urte zituela. Banko Bizkaiko 1951, berak 15 urte zituen orduan. Eta hemen da puntatuak, ze arrantza, ze pastilla intzen, zenbat kilo, zenbat egualdi txarra, dena apuntatu zen. Golpe bat hartu zuen teitzien eta esaten du, estoy con los vivos, itzazuna ziren, prueba hemen da. Ura laja zen eta gero hasi izan porzelanaz birazoan, platerak eta dibujuk egiten. Pentsatu zuen ajustadore ikastia. Eta Madrida joan zen estudiatzera. Tiene un espíritu siempre de inquieto. Egia da, beti izan zuen ezakite, jarrera oso autodidakta hori eta gauza berriak ezagutzeko eta daiteko hori, eta nik uste azkenean horrek eraman zuela ere bai beste gauza ezberdinak egitera, ez? Adibidez, reiltzera juntzen bizitzera. Han ajustadore ikasi zuenean, eta ara joatzen reiltzera, eta han ondo zian ez dakiz, 7 urte, eta 2 alabak han jaio dire. Ura laja eta etorri zan onda bira. Era un gran dibujante también, aparte de su profesión. Kuadroak esposizio gara itzituen. Eta lotza ematen zion bera apellidu jartzia, Birto ziren gustatzen. Ez zuen berak agertuena lotzatu jentzen, eta firmatzen Olaskoaga, biharren abizena. Eta askodia kuadroak zueko izu hor nomatiak saldu zituen, eta Olaskoagan abizenekin, Birtotu jartzen, zain gustatzen. Muchísimos había. Yo he visto murales de él en varios establecimientos de Hondarribia, de la venta, por ejemplo. Oso polita da bat, Jesus Ibainezen inmobiliarian, bada bat paretan egin oso polita da, benta zarra, portugaliza eta lehengo eskola zarra, hori da zora harria. Oleotik harrietara, itsasotik harresietara. Hondarribiko harresien informazio asko bildu eta bere jakinduria zabaltzen beti saiatu zen Konstantino. Beti izan du Hondarribiko historia eta batez ere Hondarribiko murallak eta hori alde zarrien, eta hori izan du da. Parisera joaten zen, ez da gen, nahi seguru zer, ez da gen, Museo de los Inválidos uste izan da, hor da, Versalles aldien bada militariken, museo bat, eta antikan hartzen zituen hori bere interesatzen zuenak, eta bazekilen horko kubo guztieken, buelta guztieken. Planos antiguos que he traído de París, de Madrid, y él conocía también todo eso. Entonces los actualizaba, se puede decir más o menos. Venía de aquí, mira, ¿has visto esto? Ha aparecido esta foto, el cubo de la Magdalena, hoy es total. Estábamos constantemente... Cualquier cosa que estaban interviniendo, cualquier excavación, ahí estaba Konstantino. Bera beti jutzen zen bere bideokamerarekin ez, bere ikuspuntuaren arabera gauzak ondo egiten ziren edo ez jakiteko. Eta hori, etxe izten zenen beti izten zen zikina, ez da, beti botatzen zion bronka hori horretzen ez.
bat, Bart Uster izan zela zineklubeko lehenengo azkidea, pila osan zaio, nola egiten zuten hori, nola ahotsak zaratak, nola egiten zan mugimendua, eta hortan ere bazekala, kuriosidade. Bere pasillo izan muralla, eta hor daude zerak. Estos planos que tengo aquí hay un dibujo del valor de la reina, minuciosamente dibujado, con todos los detalles. Aquí tengo también una sección de valor de la reina, con todos los nombres técnicos que te decía antes, la Puerta Santa María, Puente Levadizo, Rebellines, todo. Eso es una joya porque vemos muchas cosas que desconocíamos. Hondarribiko historiaren lagunak elkartearekin 1628 urteko Hondarribia erakusten duen maketan asko lagundu zuen ere. Berak gaur bere estudia muten eta asko sartzen baldin bazea lan pila bat, ordu pila bat, eta hori gauzat berdinetan, grabatuak, lehoak, egoten zen askotan bere estudioan margotzen, eta ni horitzopen hori badakat, ez bezun oso gauza politak, eta jaiotzen ere bai, aipatu dugu, guztinakin, Eta jartzen zuen San Gabriel legoitzan berti urtero, eta gira zen superpolitan. Balzenekien Konstantino ere asmatzailea zela, hainbat diseinu eta patente erregistratu zituen bizitzan zehar. Bere inventorian atera zuen karneta, baldak eta perfilak eta nola guraizi horiek eta nola jarri bera patentatu zuen eta bere kuñaugin hasi zen, Manola Zaldegin hasi zen, orduan tailer amiguten zuten tailer bat, han ituzten piezak eta bero montatu eta atera zen, eta joan zen zera alkora, bera birazoan, alkora eta zilen diseinu eta bere egiten zituen. Bera zaten zuen, Europan denek eta zilek harinena eta merkina berak diseinatu zula, hori berak ezaten zuen. Con todos los conocimientos. Lo mismo en el mundo Arrantzale, el libro que hizo. Ikusi zuen arrantzalin gainera ere, ez zela liburu bat, bajurak gainen, ez zela zerina. Dorretzen egun baten eta esan zuen Imartzula liburu bat. Eta batean basitzen, niri deitzen, besteri deitzen, eta pixkanaka, ateratzen liburu bat. Eta horregoten zen, ez dakit marrazki txikipila zizkala eta bere egin zuen liburu bat, 5 urte ondu zen, hor Patxi Zapiainekin, bilek azkar lagundu zion, eta bileken hartzen zuten liburu bat, arrantzaleak. Con todos los aperos, sabía todos los nombres y muy bien dibujado. Era una persona que no se daba mucho a valer, porque era bastante humilde, y en cambio tenía conocimientos. Herriarengatik egitea, liburua egin zunean, edo laminak egin zitunen ere bai, berak ez zuen nahi horrekin etekin bat atera, nik uste dut nahi zula herriarentzat egin, eta nik uste dut horrek asko esaten duela bere pertsona, ez? Ze beti zagon basakete legadori edo azkenean herrian nazena eta satieritzili hori zaiola, eta orduan berak baztekin hori, eta nahi zuen ere besteok nolabait, besteok ere bai, hori jakitea hortaz gabetzea. Constantino Virto. Conozco la ecóloga, ¿no? Y era muy crítico de cualquier cosa que no le gustaba, pues era vehemente, la verdad. Tenía carácter, le gustaban las cosas muy bien hechas. Beti zekan, ez dakite, historia bat kontatzeko edo beti zegoen, beti zegoen humore honez, baina oso humore hona zeukan. Trattoria ho visto con calvo, ieri che si canta cattivo che lì ha. Sé que en el barco Mariñel pintó el escudo de Hondarribi. Egina zegoen, leheno bat zuen horrein, baina geritzuen berak pintatu eta puskatu zen gauz batzuek eta berak jarri zituen. Bexi, bigarren eta hirugarren beste bilak. Kainoiaken radio zenbat grado, milimetrora, hor guztan bera.
una gran persona y ya se nos ha ido, la verdad, pero yo te he aprendido muchísimo. Asko horrek, ondarbia, beira, hor artxibuek eta bere indeko lanak, asko. Saiatzen zen guk ere pentsatzen genuna edo gure ikuspuntuak ulertzea, saiatzen zen ere bai, bueno, etortzen zen berri hori bere ganatzen. Berak asko disfrutatzen zula bizitzaz, ez? Eta momentutaz, eta orduan balio handi ematen ziola bizitzari, ondo pasatzeari. Ni batez ere gelditzen naiz bere eskuzabaltasun horrekin eta bestekiko zuen empatiarekin. Beti zeukala kuriositate handia eta beti nahizun gehiago jakin eta informatuta egon eta ez dakit, ez? Jakin min hori nik nahiko nuke gutxienez beharengatik hori jaso, ez? Beti ikasteko eta gauza berriak egiteko zekan gogori. Ez dago dudarik, Konstantinok izugarrizko ondarea utzi digula bere jakinduria zabalduz. Liburuak, margolanak, olio pinturak, grabatuak, zinea. Artea bere arlo ezberdinetan. Denboran zehar mantenduko diren arrastoak. Eskerrik asko, Konstantino.